Ipuintxo hau, Ahosahoko lagun guztientzat. Bi atzera noa. Hementxe daukat. Begira. Bazen behin, urrutiko oian batean bizi ziren ungak eta bungak. Eta egun horretan, urrutitik gerra danborrak entzun ziren. Halako batean, bunga guztiak eta unga ia guztiak batu zirenean, elkar begiratu eta gerra bizian hasi ziren. Antxe gerra bizian zeudela batean, lehoi bate jan zituen, baina ez zituen dena jan, antxe despistatuta edo eskina batzuetan jolasten zeuden unga batzuk eta bunga batzuk gelditzen ziren. Elkartu zirenean, urrutitik ere, gerra soinuak entzun ziren. Orduan, bungak prestatu, ungak prestatu eta elkar begiratu zutenean, gerra bizian hasi ziren oraingoan ere, eta oraingoan ere, lehoiak ia dena jasituen, baina ia denak, ez denak. Eta halako batean, antxe izkinatxo batzuetan despistatuta zeuden, unga batzuk eta bunga batzuk elkartu zirenean, elkar begiratu, gerrarako prestatu, gerran zeuden bitartean nola gertu zen? Lehoia gertu zen berriro ere, eta ia dena jan zituen, eta unga batzuk eta bunga batzuk gelditzen ziren, elkar begiratu zuten, eta gerra bizian hasi zirenean nola gertu, eta lehoia, baina pila bat ziren, eta unga batzuk gelditu, bunga batzuk ere, elkar begiratu, gerran egon ziren, eta baina batzuk gelditzen ziren, eta ungak eta bungak eta elkar begiratu, eta gerra eta noretor, eta baina ber, amaiera bat opatuko diogu? Bai, ez da? Begira. Halako urrutiko oian horretan, unga batzuk eta bunga batzuk elkartu ziren. Elkar begiratu zuten, eta gerrarako prestatu zirenean, batzuk burrukatzen hasi ziren, baina antxe, zeuden bi, borrokatzeko gogorik ez zutenak, eta elkarrekin hitz egiten hasi zirenak. Eta bungak, unga ikasi zuten, eta ungak, bunga, eta alrebez, eta elkar ulertzen hasi ziren. Lehoia etorri zenean, bi horiek salbatu omen ziren. Eta antxa elkartu zirenean, hizkuntza konpartitu zituzten, elkar ulertzen hasi ziren, eta hurrengoan elkartu zirenean, ez ziren elkartu borrokatzeko, hitz egiteko eta konpartitzeko elkartu omen ziren. Eta esaten dute, gaur egun, oian batzuetan, ungak eta bungak elkarrekin bizi direla, unga herrian, eta antxe jolasten eta hitz egiten pasatzen dutela denbora. Eta hala basan, edo ez pasan, sar dadila kalabasan, eta atera dadila zuen etxeetako saloian.